Eusko Jaurlaritzako osasun sailak eguneratu eta indartu egin du zentro soziosanitarioetan COVID-19 zaintzarako eta kontrolerako protokoloa. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako foru aldundiekin eta berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailarekin adostuta. Protokoloan ezarri denez, hemendik aurrera zaintza berezia egingo da, intzidentzia tasa metatua 100.000 biztanleko 300 kasukoa edo hortik gorakoa bada, Euskadiko lurralde historiko bakoitzean. Kasu horretan, egoiliarren zuzeneko arretako langilei baeketa sistematikoko PCR bat egingo zaie eta astean behin egingo zaie txerto hartu gabe dauden langilei eta 15ean behin txerto hartuta dutenei. Horrez gainera, egoiliarren irteerarako esparrua berritu eginda gaua zentrotik kanpora igarotzen den kasuetan. Protokoloaren ezarpen berriaren arabera, zentrora sartzean proba diagnostikoak pertsona guztiei egingo zaizkie txerto hartuta egon edo ez egon. Orain arte txerto hartu gabe zutenei bakarrik egiten zitzaizkien. Eusko Jaurlaritzak eta foru aldundiek lehentasuna eman diete eta ematen diete zentro soziosanitarioetako zaintza eta prebentzio mekanismoei eta alde horretatik gogorarazi dute txertaketa prozesuak aurrera egin ala, kasu positiboak nabarmen gutxitu diren arren, txertaketak ez duela erabat ezeztatzen kutsatzeko arriskua eta ondorioz beharrezkoa dela zentro soziosanitarioetan arreta neurriak hartzen jarraitzea. Zentro soziosanitarioetako zaintza epidemiologikorako protokolo eguneratua abuztuaren 24an argitaratzen denean jarriko da indarrean.